16. mendearen bukaeran hasi ziren eraikitzen Bergarako San Pedro parrokia. Kanpandorrea beranduagokoa da, hain zuzen 1742an amaitu zuten. Ordutik oso interbentzio gutxi eta txikiak izan ditu elizak, eta hau da San Pedrok izan duen interbentzio orokor handi bakarra. Gipuzkoako beste eliza guztiak daudera berrituta, eta San Pedro zen esku hartze orokorrik izan ez zuen bakarra orain arte. Bergarako Zetabi arkitektura bulegoak egin du San Pedro parrokia berritzeko proiektua, eta lanak egiten Amenabar enpresak dihardu. 3 milioi euroko aurrekontua dute lanek eta zati handiena Donostiako Gotzaitegiak eta San Pedro parrokiak hartuko dute bere gain. Gipuzkoako Foru Aldundiak 2011ko ekinaldian 380.000 euro ipini ditu eta Bergarako udalak ere lagundu du. Goazen San Pedro parrokiaren egoera ezagutu eta esku hartzea hitz egitera. 2008 urte bukaeran, Donostiko Gotzaitegia guregan etorri izan, ikusten ebilako San Pedro elizan, ja obrak biharrezkoak ziala. Bai, itxura aldetik, ja zikina zegoelako eta bar, baina egitura aldetik be biharra zeuskalako. Pieza batzuk, kornisen gurukuak, urte batzutan ziar jauzin zian, eta guztixari ja beste berritu orokor bat emin bizak. Lehenengo gauzien gebena izan zen, eraikina altzen beste aztertu. Lehenengo planuak atara ditun, gaur eguneko obra aurreko egoeria, eraikina aztertzeko, zela eraikizan ezautzeko, eta pieza guztixak zela eusen ahalik eta onduen aztertzeko. Horren ondoren, adibidez, Arrixan analizizak Zaragozako Unibertsitateko Petrologia Departamentuak inzitun, egurrezko egitura Fidenko Lentzanak edo Integnaliako egurrezko egituren departamentuak, eta joan garina da parte guztixak analiziz berdien bidez aztertzen eta ja proiektutik ahalik eta interbentzio zehatzena ja finkatzen. San Pedro egituraldetik ondo zeuan. Ja zeuan puntu baten interbentzioa derrigorrezkoa zana. Baina estabilidade aldetik ez zeukana arazorik. Bai zeuzkan puntu berezi batzu arriskutsua. Honetako pinakulo txikinak eta adibidez batzuk jausteko arriskuan egon zitezken. Edo laizter egotekotan. Orduan guztixak lotu jendia, resina bidez, inoxidablezko anklaje bidez, danak lotzen joaten dira, eta holako elementu guztixak errepasau jendia, eta danak lotu eta eraikin azkenien babestu. Ingo dana da, kanpokaldetik eliza guztixa, eraikin guztixa berriztu. Bai egitura aldetik eta gero garbitasun aldetik. Orduan, momentu honetan teilatuan, elizako teilatuan zati bat ja zabalik dau, zertxetako batzu jetxi, azkenian urtien pasau badaz bat, egurra urekin da kontaktuan egon da, itokin batzu guzialata, da piezatako batzuk ez zeusen egoera honean. Pieza horrek aldatu, beste egurretako batzuk bertan konponduko dira, eta berriz teilatua guztixa berriztu, kornizetako pieza guztixak lotu iten dira, banan-banan, aurretik egon dian jausteko eta erasorreik ekiditeko, eta Arrixabe analizi horrein bilartez ikusi izan garbitzeko ze teknika zian honenak, eta gero ze tratamendu, hidrofugatzeko, biosidak erabiltzen dira, eta azkenean harri horri eta egurrari multentxakon tratamentuak gaitzik ez diteko. Hiru atal nagusi dauz, azkenean gehien bat materialengatik banatuta. Alde batetik kanpantorria dau, arearriz egin ja, eta arearri horrek bere ezaugarria dauzko, bai onerako eta bai txarrerako. Gero, altxaera guztixak arearrizkoak dira, eta gero dago egurra barruko egituran. Torreko arearrizak askoz lantzeko errezagoa da.
askoz porosoa dalako. Baina beste aldetik urak be min gehiago emuna dotza. Orduan, zikinak eta bar sortzeko askoz aukera gehiago ditzen dago. Kareharrixa berriz, normalian gogorragoa izaten da, eta orduan gutxu zikintzen da. Kasu honetan be, kornisek beti eta teilatuak babestu egiten dau fatxadia, orduan urak be gutxi jotzen dutza. Bakoitza dako bere gaixotasunak, harri bakoitzak, satixak jausten dira, jakin bihozuna zergatik dan eta horren aurka azkenian poliki-poliki guztixa osatzen joan. Harrixa lehenengo mikroproiekzio bidez beira hutza da kasu honetan proiektatzen dana garbitu egiten da. Urtian ondorioz, atmosferako zikinak eta bar, era ezberdinetako zikinak eta mantxak joaten dira pilatzen. Orduan, hori garbitu eta gero egiten diana da pieza bakoitzan junta guztixak garbitu, mortero zarra kendu eta karezko mortero berrixa jarri. Eta horretan, pieza guztixak babestuta gelditzen dira eta ura ez da sartzen pieza artera. Azkenean, ura joaten dalako poliki-poliki pieza horrek okertzen. Egurra nahiko egoera honian zeuan. Bai zeuzkan olako teilatu zar bat izatian itokinak, gero aparte, azkenean teilatua urte askotan oso zaila zen mantentzeko. Orduan landareria danetik zeukan. Eta horrek azkenean teilatuentzako dauen gauzeko okerrena. Ura pilatzen joaten da eta itokin horrek egur horretara iritsezkeo egur ustel duten daue. Badauz pieza batzuk, elementu konkretu, puntu konkretu batzutan ustelduta duzenak, horrek garbitu jendia, resina eta tako bidez berez osatu, eta saiatzen garena da pieza originala beti berez errekuperatzen. Bi zertxak kasu honetan, tirantiak dauzenak ez daue balixo. Urte ezberdinetan inzian interbentziotan, galduta edo, eta gaur egunien dauzen egoeran, ez daue balixo. Orduan, edifizionedako ezaugarrixengatik eta tamainagatik, 15 metroko egurrezko piezak dira. Gaur egunean ez diala erraz aurkitzen. Eta sekzio aldetik ondixak, 40-55 cm abe ondixak dira. Bi pieza, Alemania iparraldetik aurkitu dira, aritzeskuak izateko, beste egur guztixan modura, eta bi horreikin ingo diana da bi zertxa osatu. Eliziak zeuzkan 10 kanpaiak jetxi zian, eta Usarragako beste bi kanpaiekin batera, Palentiara eruan dira, han birgaitzeko, guziz berritzeko eta gainera volteoko sistema bat jartzeko. Orduan, kanpai guztixak volteokoak izango dira dorrian, eta volteokoak dianez, eskilaria be aldatu indiako da lehen. Fatxadan inguruan zoian eskilaria, momentu honetan zentroan joan biako da, eta erdigun horretan eraikia izateko eskilaria, karakolerako 23 metrotako eskilara izango da.